Dagoeneko Twitterren funtzionamendua azaldu dugu. Azaldu ditugu horizontalean ere hemen agertzen diren botoien eginkizuna. Ezagutu dugu zer den kronologia, hemen agertuko direla gure txioak eta jarraitzen ditugun pertsonen txioak. Azaldu dugu interakzioak eta interakziones eta menziones horietan aurkezten zaiguna. Azaldu dugu ere deskubre aukera honetan izan dezakegun guztia, Twitterrek aurkezten digun guztia. Eta azkenik gure kontua nola kudeatzen den jada aipatu dugu, baina ez bada ere errepasatuko dugu gaurkoan azaldutako guztia. Beraz, honetara egingo dugu salto, eta honetan hau ja ezaguna izango duzue, gure perfila daukagu gure aurrean, bertan argazkia izango genuke, hasierako pausoan egin duguna, gure biografia txikia ere aurkeztuko zaigu hemen, eta horretaz gain, orain arte idatzitako guztia, eta horretaz gain ere bertsiokatu dugun guztia ere. Modu honetan, hau eskema moduko bat izango litzateke, guk kontuan hartzeko egin ditugun ekintza guztiak plataforma honetan, eta halaber, esan bezala, txio ez gain, guk jarraitzen ditugun pertsonen zerrenda ere agertuko zaigu, jarraitzen gaituzten ere pertsonak agertuko zaizkigu hemen, eta guk gustokoak ditugun txioak edo aukeratu ditugunak agertuko zaizkigu zerrenda batean. Horretaz gain, argazki galeria moduko bat ere, txioetan testuarekin uztartuz, erabili ditugun irudiak. Kasu honetan guk bakarra erabili dugu txio batean, beraz, bat agertuko zen. Eta bukatzeko, zeinu honi erreparatuko diogu. Hau, mezu pribatua bidaltzeko aukera da, ez? Honetan, erraza da bidaltzea, baina baditu kriterio batzuk, ez? Horien artean dugu karaktere muga bat dagoela ere mezuak idazteko, eta horretaz gain Twitterrek eskatzen duena da pertsona horri, bidali nahi diozun pertsona horri, zuk jarraitu behar duzula pertsona hori, eta berak ere jarraitu behar zaituela zu Twitterren. Orduan, kasu honetan nik pertsona bat jarraitzen dut, eta berak ere berak ere ni jarraitzen hau, beraz idazterako garaian jarri beharko genuke izena, kasu honetan hori izango litzateke, eta mezua izan daiteke modu honetan berak ikusiko du bakarrik mezu hau, eta ez zuk jarraitzen zaituzten zu jarraitzen zaituzten erabiltzaile guztiak. Berari bakarrik agertuko zaio, mezu pribatu moduan. Beraz, mezua bidali, eta dagoeneko pertsona horrek izango du berea.